Kermanen aitormenak. Larunbaten afaia deka bortaz Gontzal Marintxokon, ezta? Bai, kuadrilla osoa bilduko gara. Eta jankontuk nolen goitugu? Uste dut bakoitzak zerbait eramango du. Nik adibidez, arrain pastela eramango dut. Arrain pastela? Bai, ideia bikaina, ezta? Denek esaten dute arrain pastel ederra egiten dut. Tia, Kerman, gauza bat aitortuko dizut. Ja heldu geha eta bakit etzela serretuko. Ne gizona, ematen du zerbait larria aitortu behar didaztu. Larria ez, baina gusto kontutan danak ez geha berdinak izaten. Ta nahi zure arrai pastela, ez zait bate gustatzen. 10 urte pasaia, da ja esan dizut, zamak kendu ez gainetik. Hori altzen, tira, etzen horren besterako? Banekin ondo hartuko zenula, eta horregatik bideatez beste gauza bat esango dizut. Nere arrain pastela zuria baino asko zobia da. Bai, entzun dutzuk ere arrain pastela egiten duzu. Banekin ondo hartuko zenula, konfiantza lagunen artean ezinbestekoa da. Gauzak iskutatzen haste bagea, akabo. Akabo, bai. Gogoan izan, perpauso osagarriei ela atzizkia ipini behar diegula. Hala, uste dut bakoitzak zerbait eramango duela, edota entzun dut zuk ere pastela egin duzula esango dugu. Uste dut bakoitzak zerbait eramango du, eta entzun dut zuk ere pastela egin duzu esaldiak ordea, baztertu egingo ditugu. Hortaz, ez dezu gaizki hartu, ez da, Kerman? Ez, badakit ez didazula asmotxarrarekin esan. Ez pa, justu kontrakoa, konfiantza dekaulako esan dizut. Bai, badakit gure adiskidetasuna indartzeko esan didazula. Hoi da, banekin ulertuko zenula. Banek ere zerbait aitortu nahi niztun aspaldi. Benetan? Bai, eta bihotzarekin esango dizut. Zure neskalaguna ergelutsa da. Are gehiago, ezin dut begi biztan ikusi. Haula saitasuna, gizona, esan dut bengoz. Beno, Kerman, ez zait iruditzen kontu beha danik, Egia, ez naiz zure konfiantza mailara heldu, baina itxaron, bada beste zerbait. Eta atsegin handiarekin esango dizut gainera. Ondo. Ni ez naiz ala pentsatzen duen bakarra. Mikel Pablok, Gontzal Marik, Tatianak, Aitziberrek, Kirmenek, Ikerrek, Edurnek, gauza bera uste dute. Zure neskalaguna ergelutsa da. Kuarrila guztia berdina pentsatze bortaz. Eta ziur norbait ahaztu dudala, buruarekin ari naizelako. Bueno, behintzat ez zuen neskalagunak enduko. Neskalagunak endo? Itxosi baino itxosiagoa da, eta? Ez didazu asmo txarrarekin esan, edota bihotzarekin esaten dizut formak, ez dira egokiak euskaraz. Horien lekuan, ez didazu asmo txarrez esan, eta bihotzez esaten dizut erabiliko ditugu. Ideia bikaina izan da aitormenak egitea. Esango nuke, inoiz izan duzun ideiarik onena izan dela. Bihotzez esaten dizut. Tia, batzai diritzen arrai pastelana oso ondo hartu zunik. Ez dudala ondo hartu? Nola ez ba? Gauzak modu honez esaten direnean arazorik ez? Zuk ere ondo hartu duzu zure neskalagunarena, ez da? Badakizu gure adiskidetasuna indartzeko asmoz esan dizudala. Batzai diritzen kontu beha dianik. Egia da? Izan ere, zuk esan didazuna ez da egia. Uste dut nire pastela kuadrilla osoari gustatzen zaiola. Zure neskalaguna berriz? Kerman, bale. Bai, nik ere pentsatzen dut nahikoa dela. Beste pauso bat eman beharko genuke. Izan ere, beste gauza bat aitortu nahiko nizuke. Ez eskerrik asko, gaurkoz nahikoa. Ez da izango, ederki ari gara pasatzen eta gehiago esango dizut. Kuadrilla osoak pentsatzen du zeharo tipo aspergarria zarela. Nola? Bai, denek esaten dute, baina egia esan, aspaldi ez nuen zurekin horren ondo pasatzen. Akabo, nienua afaria.
Etzatozela, arrai pastelagatik alda. Egin ezazuzuk zeurea, horregatik aserretzea ere. Konfiantza oso zaritu dira Kerman eta Iker gaur. Lehen zatian, perpaus osagarriekin ela atzizkia erabili behar dugula ikusi dugu. Horren bestez, haiek pentsatzen dute tipo aspergarria zarela esango dugu. Haiek pentsatzen dute tipo aspergarria zara eta tankerakoak baztertu egingo ditugu. Bestalde, asmo txarrarekin esan dizut, edota bihotzarekin esaten dizut erakoak txartzat emango ditugu. Asmo txarrez esan dizut eta bihotzez esaten dizut dira forma egokiak. Hauxe gaurko saioa lagunok, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.